Txirita zaleak, egunun siberun gira Urdimarko herrian. Nun eta Jean-Michel Bedatxagaren karrikan. Artista, olerkaria, kantari suberotara eta pastoral egilea. Baina, falta da beste zerbait bere bizitzan. Hau da, arotza dela gure egunko artista. Goatzen ba, egunko gomitaren soinu zonbaiten gozatzerat. Biba, egun hon, Jean-Michel. Bai hier, parte hon, aleando. Eskerrik anitz eta hola pieza ezerru hau emanik. Bit, eza musika tresna haietaz, txulula eta tiuntiun. Bai, hama zazpigeren mentia beno lehen, txulula joiten zen atabala lagun. Masai hama zazpigeren mentian agertu zia tiuntiuna. Eta hoi italiatik, zinikta, tuntiuna. Bada hanko errumako Elisabatetan izigarriko irudi ederrak badira, margolanak, Filipino Lippi baten obrak, Santa Maria sopra Minerva, Elisan. Han ikusten dira, aingurriak, txulula flauta edo zerbait joiten, eta tuntiunain, tresna hau deitzen da Parisen Le Tambourin de Gascogne. Eta tresna hau, uai edireiten ahalda Pirineoetan. Eta zu haurek, nola ikasi duzu behaz? Etxe hon irurrikin, kopen, bestiak beste, ageret miskandi, maulen, eta gaut, xantzoi kendugu, txululai handia grabatuik izan diela, hala nula xotal bat, xotala karara grabatuik izan da. Aintzina pika, zuzentu duzun libria juntan, hanitz musikai, aipatzen behituzu, dantzaiak, prefosta, eta hau egin duzu beraz nula egan. Zerbait geldi dadila, ez dezagun ahantz, prefosta? Baietz, baietz. Barakia denboa guekuntreaizek, gaisa hoietan. Uai hor galdezkatu dutudan sumait ez dutukabu hor. Edo zinez ahultu itutuk, jente adinetak uapeitzien. En elehen maizua izan da, asaita eta kontatzen ziztada e, bedenboako dantzai handiak, barkostarak, sapiulanaiak, eta nikenakian urzien, eta geho, hasin izalaik, txahun eta gatahanek ilan, eta izan hoik berriz haieke eraiten zutien, perfosta. Hedak montoi eta ratzeko burgibu eta koro... Aipatu behituzu eta bikote musikal importante bat, etxahun iruri eta ahaniko gat, gure artxiboetan atseman dit gat zenari egin kasik zuri gaitzez azken elkarrizketa nahi nukezu eta bere gorazarez entzun ditzagun berriz bere hitzak. Gauza bat jakin nahi nukezu, hau da, eta Siberoko soko juntan, lakari ahanen, izan dela betidanek alako musika zaletasun bat, zenta bazen lakarin xotal, geho zure hauzua kobet, eta hori nula zori? Lezuduar lehen, txiluabet izi harri ezen, txiluartua. Bi txiluak jaitzen batetan, eta hua txiluak izi harri dantzan, haike aizaitzen nien,
Hua eta ni gazteskoan zinuan xuruat hetzenin. Eta geho ber sotal, huhan eskoliba, hue huna zen ega eta non sotali. Suile xuruat pasan zun, se kylän huosta kuis peta isan. Sotalek eta etxalti txipiniva zin, patarta gaztovat. Orin zin eta erbeniu han zeitzen labontxarti. Erraiten zin beharre armabaut inhiztekako negien eta txula ben esteiek eta bestak eta horro iten zin txula tuntunak ilan, horro. Eta zuha hor nula hasi zinen behaz, eta ikusiz eta bazela eben tradizione bat, eta bala jotzen eta dantzan eta... Bai, nik ikasen nien erzimentin lehenik. Eta geho, han erzimentin mun tabalein ikasik hozti, hebenko airrik ez zartzen zini haun tabalein. Eta hola hasi ikasen nien, eta horrein hasi nien, eta lehenik etxahun linaak ilan. Eta geho, hua eitu etxean, etxahun iuik hartu zin han releva. Eta horrein izan ginen Pamplona eta Bilbao eta aldi guztietan, Espainiak aldean zigarrak eginen. Eta heben maskarak herrikoro kurritu entien. Hamar rute ez algarek jauntzu nien. Jaki eskerik hanitz, gurekin bat eginik, alzaiara zutugu, dantzaia, eta baita ere, urdinako bestetxeme bat, dantzaia ere bai, Marcel, bi anaiak ditugu emankizun juntan, biak dantzariak. Ohiak, eh? Ohiak, bai, bena. Bena, nula ikasi zenuten? Etxian, aitarekin, edo nula? Badeak bi urten artia, Jean-Michelek eta nik, eta Jean-Michelek etxen ikasi diken ustez, beak eraindik aitaniekin, atiatia deitzen ginea, eta nik bate etxen, nik lehen urhatsak, heben kostatin, oski gilin, ikasinitea, peti eta beinat oskigile pastoletako sonigilik zitea ordin. Batak laineta joitentzia eta bestik tuba. Eta geho, eramunt hartasuk izierriko lana egindigoetako eta haigitik formatu. Izan dadin heben trinketian edo behetxen ere zebitzen gintia, sustute maskadak plantatu gintilaik, kasi gaioz hainetzen gintia, eta hau dela ikaste ezoiten gintia, guk deuze gabe eta han gaztainak eta ukeiten gintia, edo bardin kauseak eta guzt lake gintia. Ezen maskadetako pres izan behar ziren prefosta dantzaiak, hor beti leia bat behitzen eta behita herri inartin, hor hotz, bai, erriko eta nula egan zea defendatu behar behita, uhure? Uhuia, bai, bena maskadak lehenik enustez dantzaiek prestik izan behar die, maskadak anaitzeko, eta ondotik dantzaiek prestik dielaik, eta horrek urte zumail galt egiten dik, eta geho bestik hori juntatzentuk, eta... Heria prestik delaik, ez duk unhuia baduk, nahi baduk, baina prestik delaik ordin emaiten ditzen. Zuhauk, nola aritu zinen garaian eta geho ikasi zenuen etxen edo bai? Ez guk eta hiutu noita bedeatzen eta dantzadea katxez ikusien, Pierra Gatek eta Pierra Txaungin izun txuilaia. Hoi, Marcel Erzareta Fesak eta plantatu zitzen behartatik ila txuru toki dantzai saldoat lehen bitzen altzain eta jala fatitik dutzen hiutu noita bedeatzen. Eta hiutu noita hamarrian maskada egin, ordean intxinain nunduzun.
Eta geo dantzen edo jautzien eskoletan ibili zira. Gainainen gazari tartasutzen ekin horren eskola bat montatu egin izan, beti haiduz eskola guaitzina, nagio egitut zaitzina, eta hoa eskitut zabu sobea gazte, jota noita hama bihurtu ez zuke, eta mutila haitzen nien eben txe horren, eta... Eta zua izan, eh? Ez, bena, oain hoa dantzaia zira beti. Baina, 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 baina. Eta orduan, dantzak eta musika prefosta, biek bat egiten dute? Txululai batek behartutik dantzaiak. Dio, bo, nahiz, txululatzen hain izan nihau edo hola, baina dantzaiak ilan beste gaizabatek. Bai. Eta orduan, hain zuzen, dantzabat, zera, sortabat eginen duzu hain. Hai, haitzen apika, emanen biaga. Hai. Eta zu, ziek, dantzaiak. Gu, dantzaiak. Ederki. Segura, eta balanin berriz, hain zinez ultra erraneko perfekzionen egiteko. Lehen agitutzen ura nahi, jimena geho, erantzikestatze berdik eta finkatu zeak eta zankohei perdi zabaltu eta tinkatuko frizatin emaiteko ez eta nuna nahi barriatuik eta... Urte zumaiten lanak alt egiten dik. Bai, sinuz. Nur nahi ikasten aldik, untsa ikastez. Interesatzen emaiteke untsa. Ikusiteak bestetaik horazien dantzaik, Sibiroko dantzen emaiten, bena Sibirotarek ikasik, eta lehenik beak dantzai zielakoz, eta Sibirotara bezala dantzan aizitea, bena lan kostuz. Lan kostuz. Puntu hetan egiten zitea dantza primakak eta jaki eta altzaiko dantza taldiak berritan pu jabazidik lehen txaia. Taldik, eh? Taldik. Geo bedeazka izan zitea dantzai desberdinak, baina altzaiarak taldian haitu zitea. Haitu zitea. Dantza primakak hau zuzun eta... Zuzen txobea hoben guztuko bepazkan, ez hartatzen zin hobenak aitzenin, eta zuzen bateko xo, eh? Bai, baina dantza biziazten zia. Dantza biziazten zia, bai, baina, urlala. Zeren... Perfidia bat ezartzen zia, eta zuet, ahai, koipen nahi egun, eta... Perfidia huna. Perfidia huna, bai. Bai. Bai, bai. Michel, haipatu dugun libri juntan, istoia ezerrak badire, ere, bizi izan zirenak, eta bata da, Larrañiko eta Etxeko Jaunari buruz, zeinek dantzak erakasten zizkien mitilari, hola gertatzen zen. Hordian, ezakin behar da, dantz Etxeko Jaun hoi, koltiat deitzen zela, eta abezatuan aipatu dudan Martain Hegoburu hegia palen ikasleik, hiu ikasletaik ikasle hobenazia. Dantzai handi batek basakian nula ikasi zien dantzan eta zor bapazila aitzenekuer, jakatsi zeion
dantza, bai eta ondokuer. Jakusteko dantzan. Pastoralak biziki importanteak dira ere bai, zuretako, Iparragirre. Mm-hmm. Izan bai zinean ere, beste batzu ere bai, baina Iparragirre, uste dit, markatu zaituela ere. Eta bai, zirritan. Pastualetako lanu ez dakiat, segure, gusta pelai. Etxe hau ni horiek ilan, ikasen entean. Behin, basaurin edo horren bai gentean, biak han gentea eta gat, eta erantzita da, nol izki bat zentzin, pastual bat. Eta sumat, eta le tablo delakoak, oita amar bat aitatzen zutila, Badakiate, perfosta, bost egin ahalak egiten gintea, jai plaza egiteko txahuni. Maixua baitzen. Maixua baitzen. Eta badakiate, gaten kontatuko, baina, nahi zile, bestia beste, egin esan Iparragirre. Mila bedeatzen eta jutanoita himetziko larazkenian hiltzea, eta guk ondokudan pastuala Iparragirre egin ginean. Lauro kartuko dugu zureki partio bakean bizi dadin euskaldon jendeo. Lauro kartuko dugu zureki partio Ordin, Jean-Michel, seigaren belaunaldia. Seigaren belaunaldia, bai. Untsa ezagutu diat, haun mintzalaik. Ezagutu diat azken behien ferratzia eta lehen traturen jitia. Eta geho mekanika agrikolan jauntzi diat lusaskat. Ene gain hasin india geho, eta holako gaizak eta beti gogoko nintia. Eta geho, azken talat, dakian bezala, ezagutu dut, Nestor Basterretxea. Ez diat, eranen zuhea, baina laboa joik mulde gaizka behitia. Eta gaizak horro hausten, hori beti harritu egontia, gaizek etxekiko zien, hori eta hola, eta aldiz artean beste gaizabatu. Ez duk, han eta hoi ikasi diat, eta harri-harri ejerzita da. Nestor ez egitu diat, jadanik gaizia zaharxetan, eta bena, arrunt, bo pentsatzen diat maiten hundila BSM bapesala, eta nike familiako bapesala, algar maiten ginean. Baina geho, basakea zen ahi zein, eh? Ia, haik klask ikusten zia, holako gaiza, zase pa bien, eh? Eta arrunt ikusten zia, perforzta. Eta geho, senpereko huazkeneta ginean, senpereko... emazte erretzien horritzapenetan. Egintzea bi alde batutik, lehenik buz ikusten delaik, ikusten da zutabe bat, eta gorriz tintatuik, eta jane egurrak pian, zutegiain zinbola. Eta gibelian, arantzak, edo han sofrimena, doloia hua. Prima egera, oizu tan fidaturi,
oso bai zahartzia lat eta oso maite diat Sibiruko egiazko, eta bena zaharren kantatzeko manea hua. Eta kantoe hoiek azken diska hortan agertzen dienak hor, netako zinez ederratutuk, netako hor ikusten da herri zahar baten zuhurtzia kantoe hoitan. Aitatik semila, dosabatik ilobala, edo aizotik aizuela, iganik izan bila kantoe hoik. Eta interpreta bakotxak karri deio, holako bere gatza karri du kantoe hoier. Eta hor puntarzen altxorri zigarria hoi bai. Jean-Michel, eskerik hanitz behaz eskertzen ditut ere bai Marcel, Anaia eta Jaki gurekin bat eginikoai. Finituko dugu, urrentuko dugu, kanto bat ekila nordin, bai. Zunda. Eta kantoe bat emanen dut, guai, Iparragirre Pastoala ipatu behitugu. Eta txoni rurik egin, zelutuk ama euskadi kantoia ekilan, urrentuko dugu, hoi zigari maite behitut. Hau, paria. Eskerik hanit, Jean-Michel. Bai. Izan untsa, bai. Izan untsa, bai. Zerut izinik deixu harbat, loetarik eraustera, amari biko blain ontzeko, bortxatun iz sinestera. Eta ez dit segur herabe, ama zuri kantatzera, hainbeitzira, andere handi, mila eta eizera. Ama egun ziberutar bat, duzu zure zerbutxari, nahi zuri bestimenta bat, pare gabe ko berezi. Artzain batek eskentzen daizu, orhi bizi egun oroz goguan zute, hoi gaixo ama Euskadi.